Kaixo, adiketa honetan daukagu, ematen digutela lehiar baten potentzia dela lau dioptria, gogoratu potentzia dela bat zati F prima, esaten digute ze materialez egina dagoen eta hain bere refrakzio indizea berdin 1,5 dela, eta zein den lehiarraren erradioa galditzen digute. Esaten digute lehiarra ganbilbikoa dela, horrek esan edu ganbila alde batetik eta bestetik ere ganbila, hau da da lehiar konvergentea, eta F prima izango dela 0 baina handiagoa. Potentziarekin posible daukagu kalkulatzea F prima, zeren dakigu potentzia dela bat zati F prima, ondorioz F prima 0,25 metro. Bestetik, lehiarren ekuazioa modu honetan ere idatzi daiteke kontuan hartuta erradioak, gainazalen erradioak, dela bat ken N prima bider bat zati R bat, lehenengo gainazalaren erradioa, ken bat zati R bi, bigarren gainazalaren erradioa, berdin minus bat zati F prima. Hemen ezagutzen dugu N prima eta F prima. Orduan, pentsa dezakegu R bat eta R bi berdinak direla kontrako ikurrarekin, claro. Orduan, R bat berdin minus R bi. Ezagutzen ditugun balioak ordezkatzen ditugu, bat ken bat koma bost, bider bat zati R bat, ken bat zati minus R bat. Berdin minus bat zati 0,25 metro. Hemendik eragiketak eginda, lortzen deguna da R bat berdin 0,25 metro positibo, logikoa den bezala, ondorioz R bi litzateke minus 0,25 metro. Eta hau da dana, edo zintza lantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi, tarantzungo dizuet. Beste bat arte.